Andoain udaludoteka karrika osoan kokatuta dago. Bertan, 4-11 urte bitarteko aurrek jolasteko, gozatzeko aukera dute. Ludotekan, kokoa heziketa tresna gisa erabiltzen dugu. Jolasterakoan, aurrek beraien trebetasunak lantzen dituzte, eta beraien arteko harremanak sortzen ikasten dute. Aur bat ludotekara datorrenean, aukera daka bertako dinamikan parte hartzeko. Adin atletikan prozesu hori bukatzen duenean, aukera eskaintzen zaie gazte lokaleko dinamikan parte hartzeko. Horretarako, ludotekako hezitzaileek gazte lokalekoekin batera zubi lanak egiten ditugu. Ludotekan kutsatxoa daukagu, nahur bakoitza da familie bakoitza aukera daka beraien nahiak beharren interesak sartzeko paper baten. Horretaz aparte, ikasturtean zehar dinamika poli bat martxan jartzen da. Hoien artean bat txapelketan, eskulanak, itun kontaketak, txapatailerrak eta motor horietako ekintzak antolatzen dira. Udabegira, ligaberri begira, gura dionarekin, kalean ere, interak antolatzen dira.